Zibersegurtasuna Urola Kostako enpresa ehunean, ransomware. Pilula honen helburua da ransomwarearen infekzioak dituen eraginez informatzea. Gaur egun, zibererasoek edo ransomwareek sarri infektatzen dituzte ekipamendu informatikoak. Pilula honetan, zenbait adibide praktiko emango dizkizuegu egoera horien aurrean nola jokatu behar den erakusteko. Gogora dezagun, ransomwarea internet bidez zabaltzen den asmogaiztoko programa informatiko bat dela, eta erabiltzailearen edo enpresaren ordenagailuko dokumentu eta fitxategiak suntsitzeaz edo zifratzeaz mehatxatzen duela. Zer gertatu da? Gure ordenagailua ransomware batek kutsatu du. Jarraitu dugun estekak asmogaiztoko programa informatiko bat jaitsi du, eta horrek gure ekipoko fitxategiak zifratu ditu. Fitxategiok berreskuratzeko erreskate bat eskatzen dute, bitcoinen bidez ordaintzekoa. Beti kontuan izan behar dugu, ezagutzen ez ditugun igorle guk eskatu gabe bidalitako postek, asmogaiztoko programa informatikoak jaisteko estekak izan ditzaketela. Zer gertatu da? Eguneratzea toki ez ofizial batetik instalatzean, erasotzaile batek kontrolatutako instalazioak gure ekipoak kutsatu du fitxategiak zifratu dituen asmogaiztoko programa baten bidez. Zer egin dezakegu? Ransomware baten biktimak bagara, honako hau egin beharko dugu. Bat, harremanetan jarri sistemen sailarekin, euskarri informatikoaren zerbitzuarekin kontratatua izanez gero edo arduradunarekin. 2. Ertzaintzarekin harremanetan jarri email bidez delitosinformatikos@ertzaintza.net helbidean edo Zibersegurtasun Euskal Zentroan eta Infiben aholkua eskatu. 3. Gure azken segurtasun kopiara jo dezakegu baldin eta egina badugu zifratutako datuak berreskuratzeko. Zer ez dugu egin behar? Ezagutzen ez ditugun igorle guk eskatu gabe bidalitako postek asmogaiztoko programak jaisteko estekak izan ditzakete, beraz ez ditugu inoiz ireki behar. Era berean, ofizialak ez diren webetatik ez ditugu inoiz programa edo eguneratzeak jaitsiko eta instalatuko. Izan ere, asmogaiztokoak izan daitezkeen beste programa batzuk instala daitezke gu ohartu gabe. Ez sartu berriz asmogaiztoko postara, eta ez birbidali, eta ez sartu kutsatutako ordenagailura, informatika zerbitzu aditu baten aholkua eta gainbegiratzea izan gabe. Era berean, ez dugu inoiz eskatutako erreskatea ordaindu behar. Adibide horiek ransomware eraso bat nola jasan dezakegun erakusten digute, baita nola jokatu behar dugun ere. Gogoan izan beti, Urola Kostako udal elkarteak ransomwareari buruz ziberbuletinean azaldutako gomendioak. Laster arte!